Kalabazazko purea. Kaixo, hasika gara kalabazazko purea egiten. Olioa hartuko dut. Daukat. Pixka bat bota behar dugu. Bale? Hor pixka bat, bakarrik. Bale, hor ikusten da purtsu bet. Olioa jarriz gero, zua, martxan jarri. Hemen zua regulatu beharko dugu, ondo goteko batetik irura pasatu, eta horrela ondo egiteko kipula, oztuko dugun kipula, hori kaserolan izateko. Kipulak mozten hasiko gara. Vale, hor, labanarekin ondo, eta azalak kentzeaz arduratuko gara. Hemen arazo pixka izan ditut, hori oso normala da, nire hasiera da, esan behar dut, baina hemen pixka bat hori nabaritzen da. Gogorazi behar dizuet labanarekin kontuz pila bat izan behar dugula, moztu algarelako eta hemen ira txamarrak, sufritzen ari zeiren, la de Dios. Osea, kontuz uken behar duzue. Aquí se me ve, un poco desastroso, ¿no? Ya que me costó un poco pelarla, la cebollita, va hor, Hemen harinago jarri nuen, que si no nos tiramos aquí media hora, o sea... Bueno. Lo que hay que hacer para cortar, Mosteko, zenbat iraundu nuen. Bueno. Errealitatea hori da. No os penséis que es, venga, y ya, no. Bueno, nire lehenengo eguna izan zen, eta, pizkanaka, moztuz gero, sakenduz gero, mozten hasiko gara.
Nola Tipula hori, sukaldatzea. bueno, hemen ikusten da pixka bat, ba... Bueno, aquí, Mendiak, txupitzen, botatzen ari baina, bueno, nintzen, ba, hori. hor goaz. Kipula horiek, Botatuko ba, kazerolara, dugu, bueno, ez kazerolara ez, kazerolara. bolara, oza, bueno, bolara, Hori guztia. bai, bueno, koilararekin, ba, hori, bota nituen, ez nuen euken kontu asko, oza, zuek, vosotros ya lo podéis hacer más suavecito, porque aquí tiré como si no hubiera un mañana, Así que con cuidadito, que se os cae, que luego tuve que limpiar la que no veas. Hori, sukaldaritza... Hemen tontoa egiten ari nintzen, ahí... Con mi primer puré del año y de toda mi vida, Bueno, nire lehenengo purea. Vale, horrela... Kipulak ez erretzeko gogorazi behar dizuet, gero, kendu gara bueltak eman behar ditugula, utzi, eta ba, berriro, ondo egiteko. Ez erretzeko, nola dagoen, eta gero, ba, hombre, guztiarekin, gozo goteko, que aquí, como este quemado, kasu honetan, patatarekin egongo gara. Bale, hor ezertzen naiz, labana prest, gerorako, eta pelatzen. Hasiko naiz, ba, batata. Arrebez jarri behar da, hemen pixka bat saila egin zait, baina gero ja akostumbratu naiz. Bolan dagoen kipula, mugitu dut hor, ez erretzeko. Bestela, hori, erreko da, honekin nagoen bitartean, eta hori ez dugu nahi, gogoratu behar duzu, ez dela erre egin behar. Bueno, hemen, abari aldezakegu zenbat iraundu nuen patata hau mosten, Bueno, mosten ez, azala kentzen, osea, imaginatu ezina da hau. Un poco desastroso, pero bueno. Hau normala da, nire lehenengo eguna da, bueno, nire lehenengo eguna naiz. Inoiz ez dut egin pure bat. Eta nire ustez nabaritzen da, ba, bueno, pizka bat, zaila izan zen niretzako. Ikusi aldo zuenez, erremobitu nuen kipulak ez erretzeko, eta gero, segi patataren azalak ebakentzen.
behin azala kenduta izan da, daukagun azala, botatzea arduratuko gara, hori, sukaldean garbia egon behar da, Ez da bakarrik kozinatzea. Sukaldatzea baizik eta hori, garbitzea baita. Patata garbitu eta daukagun ura botatu. Bueno, orain mailan daukagun kalabaza botatuko dugu, guztiak ez, baina ia guztiak botatuko ditugu. Hemen pitxer batekin litro erdi edo litro ur botatzen dugu pasatu gabe. Kalabaza krematsuegia eta likidoegia gera ez dadin. Krematsu eta lodi samarra nahi dugu, kalabazaren gozotasuna eta zorroztasuna senti dezan. Hemen koilararekin ondo nahaztu nuen ingredienteak, batez ere kalabazak, hori, bertan zeuden kalabazak, eta ur gehiago bota, ondo nahazteko. Ura hartuko dugu, hemen berrituko dugu, hori, ur garbia izan behar dela. Gogore hasi behar dut, ur guztia ez dela bota egin behar, kalabazak badaukalako ur pila bat. Garbi daukagun patatak orain moztuko ditugu, beldur gabe.
Eta orain botatuko ditugu bolarea. Beste, ingredientekin. Gatz pizka bat botatuko diogu, zaporea emateko, baina pixka bat, gogorazi behar dugu, osasuna izan behar dela, pure hau. Tapa itxi behar dugu. Presión. No, ya. Se llama olla a presión. Escucha. Ya, que sí, Igor, ya te escuchamos. Julen, le digo que llama olla a presión Pero paro, no vamos a estar viendo porque, todo el... porque está cerrado, ¿vale? No, que me hagas Para liberar basura. la presión. Ya está. Pizka bat, eta denbora pizka bat itxaron behar dugu. Hemen ikusi alduzuenez aireatzeko leihoa ireki nuen. Makina entxufatu nuen, trituratzeko makina, eta pitxerra lekuz aldatu nuen. Hartu nuen eta teknika hartuz gero, trituratzen hasi nintzen. Botoia mantendu behar izango dugu, trituratzeko, bestela ez du funtzionatuko. Poliki geratzen ari da. Amaitu ostean, erabiliko ditugun tresnak, batez ere jateko gauzak hartuko ditugu. Oso gozo zegoen, baina oso bero ere. Eta hemendik aurrera gozatzera, agur!